Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri maiatzaren 21eko saiora. Asteartea dugu gaurkoa eta elkarrizketa bat izango dugu. Musika izango da gure mintzagaia. Deusez musika talde gipuzkoarra gurekin egongo da bere azkenengo lana aurkezteko, Serpak deritzona. Eta saioari programari amaiera emateko futbola izango da protagonista, Osasuna. Ez atzoko maila igoera hori, hemendik zorionak, baizik eta talde femeninoaren azken denboraldi bikaina. Izaskun Leoz jokalaria gurekin izan zen eta gero zuek ikusteko aukera izango duzu, elkarrizketa izan zen Tajonarren. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. Efemerideak, Kristo aurreko 427. urtean hasteko Platon pentsalaria filosofoa jaio zen. Salto ikaragarria egingo dugu orain, 21. mendera. 2010ean laborategi batetan Craig Venterren zientzialari taldeak lehendabiziko zelula sintetikoa sortu zuen eta. Hauek dira maiatzaren 21eko lerroburuak. Iruña ospakizunetan dabil, Osasuna futbolaren maila gorenerako igoera errealidadea da eta. Paris 365 jantoki solidarioaren 10. urteurrenean, Kondestable jauregiak argazki erakusketa bat hartu du. Uda ekaina gero eta gertuago dago, Arantzadi eta Sanduzelaiko udal igerilekuetarako abonamenduak erosi daitezke dagoeneko. Foru erkidegoaren armarri historikoak online kontsultatzeko aukera dago. Sexu abusuak leporatuta 15 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diote kiromasajista bati. Berri txarrak taldeak adarra saria jasoko du. Egunkarietako azalen txanda, lehendabizi Diario de Navarra. Irudi batek azalaren erdia baino gehiago hartzen du. Osasunaren garaipenari egiten dio erreferentzia bueltatu gara izenburupean. Lehenengo mailara itzuli da eta. Diario de Notizia zen, kasu honetan ere, Osasunaren lorpenari eskaini diote azalaren zati gehiena. Argazki batek futbolariak gazteluen parantzaren kioskoan erakusten ditu arrakasta ospatzen. Izenburu honek laguntzen du irudia, osasunismoaren subidoia. Gara egunkariko lerroburu nagusian, hau irakurri daiteke. Nazio Batuen erakundeak Guardia Zibilak Lupiainez torturatu zuela berretsi egin du. Azaleko argazkian Osasunaren garaipenaren ospakizunen momentu bat ikusi daiteke. Izenburu hau dago ondoan. Osasunak bere ametsa betetzen du eta lehenengo mailakoa da dagoeneko. Komunikabide Euskaldunen txanda. Hau da berri egunkarian aurkitu daitekena. Goian iskin batean bizigiro atalean, sortzen eta ibilaldia, elkartasunaren aterpe bila igandeko euriteek festak zapuztu eta gero. Horren azpian, titular nagusia edo lerroburu nagusia daukagu eta hurrengoa dio. Nazio Batuen erakundeak berretsi du Gorka Lupiainez presoa torturatu egin zutela 2007an. Horren azpian gainontzeko edukiak. Tramite arrunta baldintza ezain normaletan deritzon lehendabiziko albiste bat daukagu, argazki batek laguntzen du eta bertan lider independentistak atzo kongresuan ikusi daitezke aktak jasotzen. Ondoan, bi esaldi lehendabizikoa Gorka Hurtaran EAJaren Gasteizko alkategaia denaren esaldi bat. Etsigarria izan da EH Bilduk izan duen jarrera, aldaketaren guardiatik jaitsi zen. Horren azpian, Denis Itxaso PSE
eren Gipuzkoako aldungai nagusia denaren hitzak. Ezkerreko politikak gure bidez eraman dira instituzioetara. Bekaldean berri gehiago. Zelenskik Ukrainiako parlamentua desegin du presidente kargua hartu segituan, hori mundu atalean eta azpian Euskal Herria atalean beste hau LGTBI mugimendua zuritzearen kontra Arro plataforma sortu dute. Beste eskuinean, ekonomia arloan Huaweiri zerbitzua eten dio Googleek eta gerra teknologiaren esparrura hedatu du. Eta amaitzeko izkinean ekonomiarekin jarraituz, egun berean bi langile hil dira beharrean, bat zestoan eta bestea zarautzen. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko webgunea. Lehen mailako taldea da Osasuna, dio lehendabiziko berriak. Eta ondoko bi albisteetan, Orkoiengo Kaiabako langileak Los Arkosko lantegian hartuko dituzte, eta azpian Paris 365 jantoki solidarioak argazki erakusketa jarri du ikusgai kondestablearen jauregian. Ezagutu ezagun Iruña herriko agenda. Asteazkenean arratsaldeko 5:00 Barainengo liburutegi publikoan, ipuin kontalari elebiduna eta solidarioa, Kamisibai Sahara laguntzeko, sarrera libre. Asteazkenean arratsaldeko 7:30 Karrikiri dendan errezitaldia euskeraz, Jose Luis Otamendi eta Patxi Larrienen eskutik izango da disoluzio agiriak izenburupean, sarrera libre. Asteazkenero egiten den moduan, arratsaldeko 8:00 Garazi tabernan, asteazken susmagarriak mikrofono espazio poetikoa eskainiko da, mikrofono irekia, sarrera libre. Asteazkenean ere arratsaldeko 8:30 herriko tabernan, kontzertu akustikoa Nabilen eskutik, Eter lana aurkeztuko dute. Ostegunean arratsaldeko 7:30 Atarrabiako kulturetxean antzerki musikatua, flamenco, El sexto sentido, historia de superación de una mujer sin esperanza. Sarrerak 3 euro balio du. Ostegunean arratsaldeko 8:00 Nafarroako Unibertsitateko museoan dantza ikuskizuna, Isil hizketak izenburupean. Sarrera 6 eurokoa da. Ostegunean arratsaldeko 8:30 Erraldoien txokoan kantu eta hitza euskarazko kontzertu zikloak aurrera egingo du. Kasu honetan Olatz Salvadorrek zintzilik lana taularatuko du eta sarrera libre izango da, baina gonbidapena beharrezkoa izango da. Dohainik libre, baina gonbidapena lekua mugatua delako. Horretarako arratsaldeko 7:30 aurrera, han bertan Erraldoien txokoan dohainik eskuratu ahalko da aipatutako txarteloi. Ostiralean arratsaldeko 8:00 Barainengo gaztetxean, emanaldia euskaraz, Barainengo 6. kopla txapelketa musikatua. Amaitzeko ostiralean eta larunbatean, arratsaldeko 4:00 aurrera, ostiralean Nafarroa Arenan Iruñarrok musika jaialdia. 2 egunetarako sarrera 55 eurokoa da. Gaur eguraldi eguzkitsua goizean tarteka laino batzuk izan arren, ipar haizean nagusi, temperatura maximak gutxi igoko dira. Asteazken goizean lanbroa eta lainoa nagusi. Eguzkitsu egongo da ondoren arratsalde gau partean goi laino batzukin. Ipar haizean nagusi batez ere arratsaldean. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, maximak nabarmen igoko dira. Iruña herriko berriekin joango gara orain. Hasteko Orkoien. Kaiabe enpresako langileak Los Arkoseko Camps lantegira bideratuko dituzte. Enpresa bera da eta lanpostuak mantentzeaz gain, beste lantoki hau indartzea suposatuko du honek. UGT sindikatuaren proposamena izan zen eta langile batzordearen komitearen gehiengoak onartu egin du ideia. Kaiabak Orkoienen duen planta 2021 urtean itxiko da. Hau honi aurre egiteko alternatiba da. Orkoienekin jarraituz ekainaren 16 arte, Aire Zabaleko 12. pintura txapelketan apuntatzeko aukera
izango da. Oinarriak eta bestelako informazioa udalaren weborrian topatu daitezke, interesatuek beraz ara jo dezakete. Kulturaren arire ikasturte honetan euskara hizkuntza ikasten ari direnek diru laguntzak eskatu ditzazkete Orkoienen. Eskakizunak egiteko azken eguna irailaren 27 izango da. Beraz denbora dago. Xehetasunak udal weborrian. Berriozarrera pasako gara orain. Larun batean maiatzak 25 Berriozarrek bere eguna ospatuko du herriko erakundeek landutako kirol, kultur eta jai giroko jardueren harira, hiritarrik elkartzeko helburuarekin. Aurten 2019 edizio honetan Euskal Herria plazan goizeko 10:00 aurrera eta Eguzki plazan 11:00 aurrera burutuko da dena. Egitarau osoa udal weborrian zintzilikatu egin da. Programazioaren barne kaldereteak daude besteak beste, basoa pasalekuan egingo direnak. Izena emateko apuntatzeko maiatzaren 23a azken eguna izango da eta udaletxean fisikoki egin daiteke. Baita 948-301-656 edo 948-300-005 zenbakietara deituz edo kultura@berriozar.es emailera idatziz, kultura zerekin. Izena ematen dutenei udalak ardoa banatuko die maiatzaren 25 horretan goizeko 11:30 Eguzki plazako kioskoan. Baita 2 poltsa ere, bat materia organikoa biltzeko eta beste bat plastikoa eta ontziak jasotzeko. Kaldereteak egiteko tresnak, mailak eta aulkiak materiala parte hartzen dutenen kontura izango da. Informazio gehiagorako udal weborrira jo dezakete interesatuek. Ospakizunekin lotuta horren harira aurtengo jaiak iragartzeko kartela hautatzeko lehiaketa abian edo martxan da. Lanak aurkeztu daitezke jada, ekainaren 3 arte. Berriozarko udaletxeko auzo bulegora igorri edo eraman behar dira. Baldintzak eta xehetasun guztiak udal weborrian. Gaia aldatuko dugu Berriozarrekin jarraituz. Aisialdian lan egiten dutenei zuzendutako saioa eskiniko da ekainaren 1 eta 8 nik sinisten dizut izenburupean eta gazteen arteko genero indarkeria bortizkeria lantzeko. Genero eta emakumeen kontrako indarkerian aditua den Ruth Iturbideren eskutik izango da saio bikoitza hau, 18 urtetik gorakoei zuzenduta dago eta izen ematepea irekita dagoeneko maiatzaren 29 arte. Inskribaketa egiteko lekua Berriozarko gaztegunea da. 607-22-89-08 telefono zenbakira ere deitu daiteke. Burlataren txanda. Jaien inguruko kartel eta argazki lehiaketa deitu eginda. Helduek eta aurrek hartu dezakete parte bertan eta lanak aurkezteko azken eguna ekainaren 12 da. Oinarri baldintzak eta informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Berriobeitiren txanda. Pasaden astean homofobia, transfobia eta bifobiaren kontrako nazioarteko egune izan zen eta Berriobeiti jardunaldi horren baloreekin Berriobeitik bat egin zuen zebrabide bat hortzadarraren koloreekin margotuz. Udalaren ekimena izan zen hau, bazterketa eragiten dituzten portaeren kontra azalduz. Berri gehiago Berriobeitiri dagokionez. 12 eta 18 urte bitarteko gazteendako udako kanpaldi ibiltaria antolatu eginda. Gaur maiatzak 21 asteartearekin apuntatzeko epea ireki da maiatzaren 24 arte. 012 telefono zenbakira deituz gauzatu daiteke inskribaketa hori. Eskaintza eta bestelako informazioa kontsultatu nahi izan ezkero Berriobeitiko udalaren webgunera jotzeko aukera dago. Amaitzeko hiri kontribuzioa borondatez ordaintzeko epea ekainaren 11an itxiko da. Helbideratu gabeko ordainagiriak ordaintzeko deia da eta ordainketa hori gauzatzeko bideak hurrengoak dira. Alde batetik udal weborrian, bestetik 012 telefonora deituz, edo La Caixa edo Nafarroako Rural Kutxaren edozein sukurtsaletan dagokion ordainagiria aurkeztuta ere bide hori jarraituz egin daiteke.
Iruñ herriko berriekin akitzeko goazen Iruñe hirira. Berdintasuna eta LGTBI eskubideak sustatzeko lan egiten duten irabazi asmorik gabeko entitateek diru laguntzak subentzioak eskatu ditzazkete. Iruñeko udalak deialdia egin du hezkuntza proiektuak ekimenak garatzeko. 20.000 euro banatuko dira honetarako eta eskaerak aurkezteko epea ekainaren 15ean itxiko da. Pamplona.es webgunean informazio guztia aurkitu daiteke eta bertan ere eskaerak burutu. Epe gehiago Iruñeari dagokionez. Ekainaren 3 arte 2019-2020 denboraldian Arrotxapea, Sanduzelai eta Lezkairuko udal futbol zelaiak erabiltzeko eskakizuna egin daiteke. Pertsona juridiko eta klubendako deialdia da hau. Kasu honetan ere aurrekoan bezalaxe Pamplona.es webgunean xehetasunak topatu daitezke eta bertan eskaera aurkeztu. Iruñearekin eta Iruñe herriko albiste hauekin bukatzeko abuztuan Etxabakoitz sutan deritzon ekimenak Tomasito eta Sonakai denontzat taldeen kontzertuak eskainiko ditu. Auzo kale programaren barne antolatu da guzti hau, kultura kalera eta auzoetara eramanez. Musika emanaldietaz gain, kontzertu hauetaz gain, antzerkia, erakusketak, zirkua, zinema eta flamenko eta euskara hizkuntzaren gaineko inguruko harremana jorratuko duen mahai inguru bat eskaini egingo da. Guztirako sarrera libre izango da. Goazen deusez musika taldeko azkenengo lana ezagutzera, azkenengo diska, bigarrena, Serpak. Sarreran arreratu dugun moduan, gaur deusez talde gipuzkoarraren bigarren diska ezagutuko dugu, Serpak. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Osongi. Osongi. Bai, hor azkenengo, lan guztiaren azkenengo fruitua, ez? Hori da. Eskuartean daukazue. Orain azten da dana, kontzertuak, eta dana, pizka eta aurkezpena, bigarren diska. Eta zer topatuko dugu azkenengo lan honetan? Abesti oso kaineroak, rock asko, ere baude kanta lasaiagoak, baina gehiena da gure rock indar hori, ez? Indartsuagoa bezala deskribatu duzue? Bai, izan daiteke, azkenean lehenengo dizkan beti bilatzen zaude zure bidea, ez dakizu agian ez daukazu hain argi, eta gero kontzertuekin eta aurkitu dugu gure erosotasuna, eta bigarren diska honetan bide indartsuago bat hartu dugu. Bai, agian esan duzunaren arabera zehatzagoa, ez? Orain identitatea ez dakit agian esan duzu lehendabizikoa dela pixka bat bidea aurkitzea. Bai, hori da, ez dakigu aurkitu dugun edo ez, baina gu eroso sentitzen gara hor, eta bai, gure nortasuna, gure identitate hori argiago daukagu, ez? Eta jakin dugu zer egin nahi dugun, limite batzuk kendu ditugu, eta pixka libreago sentitu gara. 10 abesti? Bai. Bai, eta zer nolako abestiak dira? Esan dizudan bezala, abesti kaineroak dira, ez? Rock abestiak dira, oso gehienak zuzenak, ez? Aurpegira, eta pixka tonika generala horixe da. Bai, prestaketa nolakoa izan da? Esan dugu Gipuzkoarra dela taldea, baina hemen Iruñetik ibili zarete. Bai, ni Iruñan bizi naiz, sorkuntza ere pixkat hemen Iruñan izan da. Baina, lokala daukagu Eibarren, esaten dugu talde Gipuzkoarra, eta bai, denok gara Gipuzkoarrak. Eta sorkuntza, ideiak eramatea lokalera, hor, puzlea egiten dugu, eta lehenengo dizkoko kontzertuak egin genituen bitartean, egin genituen kantak, ez, ensaioan. Kontzertuakin batera, ensaioetan, kantak sortu, eta geneuzkanean 10 abesti batzuk, esan genuen, bigarren diska. Hemen Iruñan grabatuta? Bai,
grabatu genuen Josu Arbitirekin, Drum Group Studioan, oso estudio onona, bera oso laguna da, oso eroso sentitu gara berarekin, eta bueno, hori ere garrantzitsua da, ez? Jutea leku batera, nun sentitzen zaren a gusto produktorearekin, ongi ekoiztuta, beste ikuspuntu bat aurkitzea, ez? Taldetik kanpoko lagun batengatik. Así que bai, esperientzia errepikatu dago, ez? Lehenengo diskoa ere berarekin grabatu genuen, así que oso gustora. Eta azkenengo lan honen izenburua, Sherpak, bai. zergatik? Bueno, da alako irudia edo metafora gustatzen zaigulako. Bueno, da azkenengo kantaren izenburua. Eta irudi hori, ez? Sherpa baten motxila edo daraman sama hori gailurreraino. Bidean daramagun pisu guzti horiekin, gureak eta askotan beste batzuenak, ere bai, ez, kargatzen ditugula. Orduan, diskarekin letrak eta alako esan nahia dauka, irudi hori pizkat samarena, pizkat introspektiboa. Portada ere mendi tontor bat ageri da. Bai, ideia nahi genuen idei simple bat izatea eta pizkat irudi indartsu bat izatea. Eta diseinadorea alako ideia bota zigun eta asko gustatu zitzaigun, así que hortikan tiratu dugu. Neon, argia edo ere... Bai, alako leiho espezie bat, oso argitsua, ilun artean, menditontor bat, elur artean, baina pizkat iluna da portada, baina badauka bere argia. Eta hori dizkan ere, abestietan uste dut nabartzen dela, ez? Daukate toke ilun hori, baina beti beste kutsu argitsu hori. Argiarekin ere jolasten duzue Urrun kantaren bideoklipan. Bai, halako ideia sortu zen, Arriguriko lagunekin, beraiek egin ziguten bideoklipa. Eta kontraste hori, argia eta iluntasuna, arropa txuriak, arropa beltzak. Eta ideia simpleak, baina uste dut efektiboak direnak, ez? Azken diska honen kanta dela, Urrun. Urrun da 3. kanta, eta azkenengoa Sherpak ematen diona izenburua. Esan duzu letrekin hori zama horri erreferentzia egiten zaiola, kanta guztiek horren inguruan hitz egiten dute edo... Ez dira kanta oso, letrak ez dira oso esplizitoak, ez? Interpretazio asko kiditzakete, baina generalean gure burujanak, arazoak eta halako gauzetaz hitz egiten dute. Ere gizarteko arazoaz edo guri zer, gure ezakit inguruan ikusten dugun gure kezkak eta horiek ere juten zarenean ohera eta bueltan baten diozula halako arazoei, kalean ikusten dituzunak, orduan hori dana kantetan pizkat isladatzea zen ideia. Eta nolakoa da sortzerako eramaten duzuen prozesua sortzeko? Normalean, gure era da lehenengo musika egitea, ez? Gitarrarekin eramaten ditut ideia batzuk lokalera. Melodia? Bai, halako melodiaren bat, pentsatzen dugu hemen gainean joango dela ahotsa, hemen instrumentala ingo dugula. Eta gero ja daukagunean gorputz hori, kantaren gorputz hori sartzen dugu melodia eta letra. Zeren askotan ere, musika esaten dizu zertaz hitz egiten behar dezun, ez? Abesti bat gainerago bada edo lasaiagoa, azkenean pazientzia badaukazu, musika esaten dizu zertaz idatzi behar dezun. Zu abeslaria zaitugu, eta nork gehiago osatzen du taldea eta zein instrumentu? Bai, taldea osatzen dute Alex Etxeberria basuan eta Koldo Zagartzazu baterian. Oso lagun onak, aspalditik ezagutzen gara, eta oso gustora sentitzen gara hirurok erroka egiten, ez? Nola sortu zen taldea? Hori aspalditik ezagutzen gara, proiektu ezberdinetan egon gara, aritu gara aspalditik, 10-15 urte. Musika mota ezberdin asko egiten, baina oraingoan 2016an nahi genuen beste salto moduko bat egitea eta proiektu serio bat hartzea, halako kanta zehatz batzuekin, estilo zehatz batekin, eta apostu egin genuen, joan ziren kantak ateratzen, eta ikusi genuenean lehenengo diskorako prez ginela, hori aurrera sartu ginen grabatzen,
Eta, bueno, esperientzia oso ona, gero kontzertuak atera ziren, dana oso prozesu naturala izan zen. Bai, 2017an lehendabiziko diska. Hori da, 2017an kaleratu zen, eta hortik aurrera egin duguna izan zen alako gira bat, 25 kontzertuz osatuta. Eta, bueno, harrera ona izan zen, entzuleak zuzenekoak gustatzen zitzaizkiola esan zigun, eta, bueno, como que indarra genukala zuzenetan, así que hori ere saiatu gara isladatzen bigarren diskan. Orduan, harrera hasieratik positiboa. Bai, bueno, lehenengo kontzertuak beti izaten dira gure asko urduriago, gero ja sentitzen zara erosoago, eszenatokian, azkenien hori 3 bakarrikan gara, ni beti nago hori gitarrarekin, abesten, pedalak, bateria hor dago eserita bere lekuan, orduan Alexek basuakin bai da gehien animatzen duena, pizkat jendeari. Bai, ez bakarrik harrerari dagokionez publikoaren aldetik baizik eta Amurrio Rock lehiaketa adibidez irabazi zenuten. Bai, esperientzia oso ona izan zen, irabazi edo ez, halako esperientziak beti oso eraikigarriak izaten dira, Zeren, musika eta lehiaketa, ez dakit, ez dira bi hitz oso juntu joan behar direnak nire ustez, zeren azkenean musika, ezin da... Baldintzatu dezake. Bai, zeren azkenean, nork esaten du hau bestea baino gehiago balio duela. Noski izan zala oso, sorpresa handia eta oso pozik gaudela halako lehiaketa baten irabazle izatea, zeren kontzertu batzuk atera ziren, eta halakoak, baina, beste esperientzia halakoak ateratzen badira, noski joango garela. Bai, alde batetik errekonozimendua da, baina esaten duzunarekin azkenean lortzen duzue musika adierazpen modu bat bezala, Hori da. Oso pertsonala da hori. Oso pertsonala bai, eta azkenean nor beti norbait hautatu behar du nork irabazten duen, nork ez, baina egon ginen talde danak oso onak ziren, edo nork ere baziziteken, ez? Eta errekonozimendua, esaten dizu, bai, motibatzen dizu eta dirudi gauzak onge egiten dituzula eta aurrera jarraitzeko indarrak ematen dizkizu. Katapulta zirkuitorako ere, aukeratuak. Bai, izan ginen, hori ere, ate asko ireki zizkigun, Donosti festen jotzeko eta hainbat halako beste kontzertu batzuk, 4 izan ziren. Eta bai, lehenengo bizkarekin halako esperientziak izatea eta aukeratutak izatea, motivazio handia eman zigun. Hasieran sortu zenean taldea, hasieratik roka egingo zenutela argi eta garbi. Bai, hori argi eta garbi geneukan, abizena ez genekien, oraindik etiketak, hori gero jendea jartzen dizkizu, batzuk esaten dizu, metal edo poperoagoa da edo punk ere, baina guk ez dakigu rock egiten dugu eta gero kanta bakoitza pixkat eklektikoa da dizka, Así que kanta bakoitza izan dezake bere personalitatea. Eta inspirazioa, eredugarriak izan daitezkeen taldeak dituzue edo zenituzuen ez dakit? Bai, musika asko entzuten dugu, gehiegi agian, zeren inspirazioa beti hor dago, Kanpotar talde asko gustatzen zaizkigu, Foo Fighters, Weezer, Incubus, hemengoak ere bai, noski Euskadi mailan berri txarrak influentzia handia egin digu eta gure bidea bilatzen dugu, ez dugu inor kopiatu nahiko genuke deusez gure identitatea izatea. Ez dakigu lortu egun, baina hor bilatzen gaude. Baina garapena ikusi duzue hasieratik orain arte. Bai, orain izan dezakegu hori beldur gutxiago dagoela, bigarren diska honetan, ja argiago daukagula egin nahi dugun, ez dakigu aurrera gozeingo dugun, baina oso pozik gaude zeren egin dugu nahi izan duguna, bigarren diska honetan, hasi que hori garrantzitsuena da, Gero, jendearen harrera garrantzitsua da noski, baina zuk pozik gelditzen bazara egin dezunarekin, uste ja hori hasiera on bat izan daitekela. Orain atera da diska, baina 2018an zehar kantak sortzen joan zineten. Bai, hori da, 2018tik hasi ginen. Eta, prozesu ez dakit luzea, baina urte bete izan zen.
eta gero estudioan sartzea, grabatzea, dana denbora asko ematen du, ez? Arekin batera kontzertuak ateratzen ziren, ez da erraza izaten, ez? Zeren ezin duzu urte bat bakarrikan hori konposatzeko hartu. Beti egin behar dituzu beste gauza asko era berean, así que, bueno, baina hori oso prozesu naturala. Esan bezala, 10 abesti daude eta baten bat kajoian utzi duzue edo... Bai, beti deskarteak egoten dira, ez? Somatzen dezunean kanta hori ez duela ongi funtzionatzen edo gehiegi kostatzen ari da ateratzea, agian hobeto da pixkat alde batera uztea eta agian aurrerago errekuperatzea. Ere, beste kanta bat komo kartutzoan utzi dugu, agian etorkizunean single bat ateratzeko. Uste dut, aterako dagula zer urren urtean ere bai. Mugimendua etengabekoa da. Bai, azkenean sortzeko prozesua pixkat adiktiboa da, ez? Eta pozoia hori sartzen zaizunean, beti hori bigarren diska bukatu eta nila nago 3. pentsatzen, ez da. Intxeguak nolakoak dira? Normalian geratzen gara astean behin eta pixka luzeak egiten ditugu, arratsalde oso bat. Eta izaten dira, segun taldea ze momentuan dagoen, orain adibidez gaude kontzertuak prestatzen. Así que orain izaten dira, kontzertu hori prestatzea, show moduko hori oso argi izatea, zeren dana joan behar da oso lotuta ez, kanta batetik bestera, enpalmeak eta lako gauzak. Edo, grabaketa prozesuan guztiz kontrakoa ez, abestien arregloak eta dana zehazten. Orduan, segun ze momentuan dagoen taldea, era batean edo bestean izaten dira. Eta publikora bueltatuz, gai horretara, aldatzen da ez dakit esperientzia Iruñean jotzerakoan edo Eibarren? Etxean jokatzea beti baduka beste puntu bat ez dakizula jendea joango dala, gero ez dakizu gustako zaien edo ez, baina aurkezpena egin genuen Donostin eta Eibarren, lehenengo 2 kontzertuak, eta Eibarren etxean bezala sentitzen gara, gure etxea delako eta lagun asko ditugula hor. Baina hemen Iruñean ere lagun asko ditugu eta, uste dut harrera ona izango dagula, ikusiko dugu. Zer da gehien gustatzen zaizuena musika, esperientzia honetaz ezakit, eszenatoki gainean egotea, edo etxean? Bakoitza gehien, ni oso asko gustatzen zait estudioa. Egun osoa pasatzea estudioan, gauzak probatzea, grabatzea eta ezakit beste kapa bat, ideia berriak sortzea. Uste dut hor, ez dakit daukala magia sentsazio hori, zeren egingo dezuna gerako da betirako, asko maite dut hori. Eta zuzenekoan noski ere beste xarma badauke, halako indarra sentitzea jendearen aurrean, urduritasuna ere ez, zeren kanta berriak prestatu dituzu eta ez dakizu nola joango diren. Eta kontzertua bukatu eta gero pisu bat kentzen duzu eta oso esperientzia ezberdinak dira, biak oso politak. Urduritasuna orduan oraindik hor dago? Bigarren diska hori izan dizudan bezala, kanta berriak dauzkazu, lehenengo aldiz jotzen dituzu, ez dakizu nola hartuko duen jendea, ongi aterako zaizunik edo ez, azkenean egiten dituzunean, ez dakit, 10 bat kontzertu, rodatzen dezu eta zaude ziur ez, egin behar dezu momentu bakoitzean, eta orain da, badauka sorpresa puntu hori ez. Eta orduan, orain maiatzetik aurrera ze nolako plana dago? Orain plana da bigarren diska aurkeztea, egin dugu Gipuzkoan, ere Araban, orain joango gara, hemen egon gara Iruñean Subsuelon, eta bueltako gara Donostira, eta gero bukatzeko Bizkaian izango ditugu Bilbon eta Sopelanan. Eta gero, udan, kontzerturen bat badaukagu eta espero dugu gehiago suertatzea. Azkenean, ongi egiten badituzu zuzenekoak eta jendea konbentzitzen badezu, beti ateratzen dira gehiago, ez? Eta nun izan dezakegu agenda guzti horren berri? Interneten, sare sozialetan gaude, Instagram, Facebooken, eta norbaitek diska entzun nahi badu, Bandcampen, Spotify, Apple Music, alako plataforma digitaletan, baina kontzertuen agenda, Instagram eta Facebooken beti hor egunean gaude. Deus ez jarriz gero arazorik? Deus ez taldea, hori da. Eta adibidez,
bideoklipa YouTubeen ikusgai dago. Bai, noski. Igo genuen bain dela 2-3 aste, eta bai, YouTubeen. Orduan, ez dakit aipatu ez den zerbait azpimarratu nahi duzun, Erik? Bueno, animatzen zaiz duzagula denoi, tortzea Subsuelora edo zein beste kontzertura. Gainera, diska oparituko dugu Subsueloko sarrerarekin batera, así que oso aukera ona dela uste dut, taldea ezagutzeko, ez baduzute ezagutzen, así que hori, jendea animatzea. Mila esker gurekin egon izanagatik. Zuri. Hurrengora arte. Bai, jaio. Gaurko magazinarekin bukatzeko, sarreran esan dugun moduan, aurreratu dugun moduan, kiriketan atala izango dugu eta bertan kirolari buruz hitz egingo dugu. Konkretuki, Osasuna futbol talde femeninoaren azkenengo denboraldiaren ebaluaketa. Horretarako Izaskun Leoz jokalaria izango da gurekin edo izan zen dagoeneko gurekin eta zuek orain ikusteko aukera izango duzue. Eskerrik asko Salua Telebista gaur ere aukeratu izanagatik, disfrutatu eta bihar arte.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.